Bueno, egun ondan hoi etortzarren da eskerrik asko, lehenengo aurkezpenekin hasiko naiz. Eta, bueno, zutik hasita nire eskumatik, Andone Salbarridi, Leitzako ordezkarixa, bere onduan Miren Urkola, Tolosako ordezkarixa, eta Mirenen onduan Garasi Taberna berako ordezkarixa. Nire eskerretara Gari Berasaluze, Zarautzeko zinegotzixa, eta eskumatara berriz Marisol Taberna berako alkatea. Bueno, baina aurkezpenak inda, eta ni neu Maren Belastegi Uemako lehendakaria. Bueno, Uemak udalerri euskaldunen erabateko euskalduntzea bultzatzen diardu. Udaletatik abiatuta eta herritarrek eremu pribatuan zein publikoan euskaraz bizi ahal izatea du helburu mankomunitateak. Eta horretan, eragile ugarirekin elkarlanean aritzeaz gain, esparru desberdinetako azterketak egin eta hobekuntzak bultzatzen ari gara. Gaurkoan, mankomunitatean biltzen diren udalerrietako oinarrizko osasun zerbitzuetako hizkuntza errealitatearen berri ematera gatoz. Oinarrizko zerbitzuetan diogu, gaurkoan, familia mediku eta pediatren inguruko datuez arituko garelako bereziki, eta ez osasun zerbitzu espezifikoetaz. Azken hori erreparatzen badiogu, datuak are okerragoa direla esateko daturik badugun arren, lehentasunezko zerbitzuetan zentratzea lehenetsi dugu oraingoan. Egoera oso kezkagarria da Nafarroan. Uemako kide diren 14 udalerrietako bakar batek ere ez dauka oinarrizko osasun zerbitzua bere osotasunean euskaraz emateko bitartekorik. Beran, esaterako, herritar guztiak daude, bai famili mediku eta baita pediatrarekin ere gaztelaniaz hitz egitera behartuak. Familia medikuen kasuan egoera hobea bada ere, 3 udalerritan mediku erdaldunak egoten jarraitzen dute, eta horietatik batean guztiak dira erdaldunak. Familia medikuen kasuan, ordezkapenen gaiak ematen dago arazoak normalean. Izan be, ordezko medikoak datozenean gehienetan erdaldunak izaten die. Eta horren adibide, ekainean bertan bastanen gertatutakoa. Mediku euskaldunen baten tokira erdalduna bialdu dabe, eta herritxarrak kexu die. Pediatrei dagokionean, Nafarroko gure 14 udalerritan 17 pediatra ibiltzen die. Eta horietatik 4 ez dakixe euskeraz. Hau da, aurren 100% euskalduna den eremuan, pediatraen 70% ez du aurren egunerokoan erabiltzen duten hizkuntzarik ezagutzen. Uemak osasun bidearekin bilera egin zeban udalerri euskaldunetako egoeren berri emate, eta gutxiengo batzuk adosteko helburuz. Egisa da, bileria sintonia honian joan zala, eta egindako eskarak egoki iruditzu jakuela. Baina herritxarrek hori baino zehose xeubia dabe, hitzetatik ekintzetara pasatzea, eta hori ez da gertatzen. Osasun bideak bere burua euskalduntzeko planik ez dauka, eta ez aurrera begira egiteko asmorik. Beraz, sortzen dien arazo irtenbidea bilatzeko, oinarrizko arazoak topatzen dituzte, eta topatzen jarraituko dabe. Horrela, Nafarroako udalerri euskaldunetako herritarren hizkuntza eskubideak urratua die, etenik gabe. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez berriz, Osakidetzak 2005-2011ko euskara plana amaitsuta ebaluazioa egin berri dauka. Planean aurreikusita zeuden aurrerapasuen 30% inguru ez die bete. Gaur egun oraindik, Osakidetzako langileen artean 75%ak ez dauka eskatutako euskara mailarik egiaztatuta. Udalerri euskaldunek osatzen duten eremuari erreparatzen badiogu, euskara plan horrek bazuen lehentasun bat. Egoera soziolinguistikoa kontuan hartuta, gutxienez lehen mailako arreta zerbitzuetan urratsak ematea. Eta Uematik, gure lurralde eremuari dagokionez, egin dugu egungo realitatean geure irakurketa propioa. EAEko Uemako 57 udalerritatik 28 udalerritan arazoa ditugu oraindik oinarrizko osasun zerbitzuetan. Arazoa dituzten udalerrietako medikuen 27% eta pediatren 62%ak hizkuntza eskakizuna egiaztatu gabe dauke. 27 udalerritan dituzte arazoa familia medikuekin eta 15 udalerritan pediatrekin. Familia medikuei dagokienez, esaterako Zarautzen 14 medikuetatik 9 ez dute hizkuntza eskakizuna egiaztatuta. Hala ere, pediatrei
lotuta ematen diren kasua larria die. Honela, Azpeitzi, Aduna, Oñati, Deba, Lekeitxe, Oiartzun, Usurbil eta Aramaion ez dago hizkuntza eskakizuna egaiaztuta daukan pediatra bakar bat bez. Beraz, herri horietako haurrak gazteleraz egitera behartuta daude medikuana joaten dien bakoitzian. Euskal Autonomia Erkidegoko datuak Nafarroako baino hobeak izan arren, udalerri euskaldunetako herritarren oinarrizko zerbitzuak euskaraz emateko gaitasun eza agerian uzten dute. Eta horrek herritar askoren hizkuntza eskubideak urratzea dakar. Osakidetzako euskara plan berria diseinatzeko unea iritsi den honetan, udalerri euskaldunek osatzen duten lurgune oso kontuan izan behar dela aldarrikatu nahi du UEMak. Udalerri euskaldunek euskararen arnasgunerik zabalena osatzeaz gain, paper garrantzitsua jokatzen duten gure hizkuntzaren geroan. Beraz, udalerrietan eragin soziolinguistikoa daukan erakunde orok oso kontuan hartu beharreko errealitatea izan beharko luke aipatu berri dugunak. Edozein zerbitzu euskaraz eman behar dela ez bermatzea berez larria bada, are larriagoa da udalerri euskaldunetan eskubide hori urratzea. Gainera, osasun zerbitzuei lotzen bagaz, hainbat herritar euskaldunek gazteleraz komunikatzeko duten zailtasunarekin itzen du topo, eta horrela euren intimidade eskubidea ere urratzen jakue. Gauzak horrela, biharrezkoa bezain presazkoa da udalerri euskaldunetan osasun zerbitzuak bere osotasunean euskaraz bermatzea. Horretarako euskara plan sendoa diseinatu eta garatu beharko lukete, bai osakidetzak eta baita osasunbideak ere. UEMak bere aldetik hori horrela izan dadin lan egingo dugu. Bi erakundeokin eta beharrezkoa diren beste hainbatekin harremanak eginez eta elkarlanean arituz. Herritarren hizkuntza eskubideak bermatuak izan daitezen. Bueno, datuak eta badauzko, norbaitek galderaik datuen inguruan, edo irakurri duten testuan inguruan, edo zein zalantza, argibide. Bale, eskerrik asko da nahi etortzearen eta hurrengora arte. Bai, horre bide.